Espiatu beharreko espioia. Aio, Totolo. Ondo atera zait oraingoan ere. Isilik ibili naiz eta hau ikusi. Skrek. Skrek, back. Aizu, Glizerin, nik esaldizut esan eskuareak biltzeko. Ezin dute bihar arte itxaron? Jakina, ez dago presari. Pitxu, zer zabiltza? Beldurtu egin zara? Tira, txantxa bat baino ez da. Nire lagunak gogoko du ezuztekoak ematea. Gutxien espero duzunean eskutatu eta gertzen da. Zeren badakizuen? Agente sekretua da. Ionagarria benetan! Eta non ezagutu duzu? Historio luzea da. Aspaldiko laguna dut. Hala dio berak, nien naiz eta beraren izena zoroitzen. Gogoko dut morro jau, bai jauna, 10 mordoa erakutsiko dit txoputz hau hemendik usatzeko. Zer esan du? Bihar emango digula aurreneko ikasgaia, mimetismoa. Aintzat hartzeko agente sekretuak oharkabean pasa behar du. Benetako agente sekretua edonoren itxura hartzeko gaita. Nahikoa da, lagun! Andregaia ikustera noa eta jada 2 itzordu zapustu dizkidazu. Skrek. 3 itzordu! Nireak egin du. Kokoteraino naukazue! Askida zuen espioi kontutxatxu eta barregarri honekin. Ezin dut gehiago, nor da morro jau, eta zer nahi du negandik? Nire Andregaiari bere urtebetetze egunean lore sorta bat oparitzeko eskubidea daukat, ezta? Baina ez altzen batzo. Kapela! Nor izan da! Au. Zer, agente sekretuetara jolasten denok? Izan ere, burua berotu zaigu kontuarekin. Badakizu, burura igo zaigu pizkatxo bat agente sekretuen ospea. Ez zaigu ezer falta, Ez hoxe! Tresna guztiak dauzkagu. Burua? Ez dut... Amarru polita, pitxu? Ezaztu inoiz agente sekretu baten lehen araua. Ez da sekula inorengan fidatu behar. Tira, ekarri bosteko hori lagun. Esan dizut ez dela inorengan fidatu behar. Oso zurbil zaude. Hobe izango duzu esertzea. Aulki bat pitxuk izangoarentzat. Ziria sartu dizut berriro. Esan dizut ba, ez inorengan fidatzeko pitxu. Eta zer da hau, errematea? Aiene, gizendu egin izango naiz pixka bat? Zer nahi duzu? Honelakoak gara gu agente sekretuok. Gauza pare bat esan nahi dizkizuet. Jainkoa, izugarrizko arrunkeria garaian bizikara. Non sartu ote da kaion madarikatua 2 hitz esan nahi... Marta! Gorritu egingo nauzu, badakizu Frantxeskutxu xarmangarria daukazula. Frantxeskutxua? Onor zazu, pitxu. Badakizu agente sekretuak xarma apartekoa duela.
Hainbeste oinaze, hainbeste alegin eta... Oh, Marta, baina zergatik? Zergatik? Zergatik zer? Marta? Atzotik zain naukazu, jakin daiteke non ibili zaren? Baina... Zu bazara? Nor da beste Marta? Beste Marta? Maskorte egin nahi nauzu, ongi da baina azkena, Shrek. Zatozana, potxoko, zure zinezko egiteko izango naiz, egin aurre arriskuei nirekinen nora zoaz. Itxaron! Itxaro idazu! Egunon, otxoputz. Ezin aldut hemen ere bakean bizi, hau nire etxea da. Eta hau larrialdi nazionala. Zerbitzu sekretua, Bazter otxoputz. guztietan daude. Zer dago ba azpian? Galdera ona zorritxua. Zer dagoen azpian? Zerbait. Itxura txarra duela dio gainera. Shrek. Honen antzeko zerbait. Baina zer da? Ez dakit zer izan daitekeen. Gezi bat? Aletegi bat? Ez. Zenbat hitz dauzka. Zein da aurrenekoa? Arrasto bat? Shrek. Ez da asmakizuna. Misil nuklearra da. Misil nuklearra? Misil nuklearra. Bai, 3 hitz. Ez, misil nuklear bat nire muñoan, barregarria da. Hemen bizi izan naiz beti eta enekien. Baina non daukazu burua? Misil bat ahaztu, horrelakorik, eta bapatean gogoratu zara? Tira, azalpena baduela dio, badakizue. Lurperatzen dituzte eta gero ez kontrolik ez mantenimendurik. Laburki esan da, gauzak dauden bezala, atzera kontua hasi da. Shrek. Misila lehertzera doa! Lehertzera doala! Shrek. Lasai, lasaitenok, ez izutu arren entzun lasaitzeko! Zer egin behar dugu? Shrek. Ongi, esan du bere eskudakoen guztia egingo duela ondamena ez gertatzeko. Alfrik dela ies egitea. Eta 2 ordu bakarrik geratzen direla lehergailuak estanda egiteko! Aterpe bat egiteko hastia ematen digu? Aterpea? Esatearren esan dut. Hona hemen aterpea, zikloien aurkako babes zahar honek balioko digu. Oso iluna da eta ezetasuna dago. Eta telebistarik ere ez dago. Mugi, zeren zain zaudete, sartu, amak eta aurrak aurrena. Zuk eta zuk prestatu botikak eta estalkiak. Zoaz elikagaien bila. Mil esker berriro ere, gure biziak zure esku daude. Ziur nago lortuko duzula. Eta horregatik lasai itxarongo dugu. Poliki, amak eta aurrak esan du aurrena. Oso beldur naiz, Alberto! Lasai, Marta, ikusiko duzu dena ongi aterako. Nintzateke hain seguru egongo. Zu kanpoan geratuko zara, aterpe hau Mackenzie etxaldeko animalientzat bakarrik da. Ongi horrela bada, kanpoan geratuko naiz ni neu ere. Etzazu lelokanierik esan, Marta. Sartu barrura eta astu zaitez deusez honetaz. Biozkabe alakoa. Biozgabeani, ni munduko txakurra deitxuena. Aizu, olentzero, sartu behar dugu, ala bertan akabatu behar dugu. Isilik eta jarri lerroan, nik esandakoan sartuko zarete. Tira, zeren zain zaudete, mugi, hemen igaro nahi duzue gaua, zabalik dago. Non utziko dut hau nagusi. Azkenean, dena hartu duzu. Dena, patata frigituak, kakaueteak, galleta gaziak, krispetak eta 2 zorrokada goxoki, hauan azkura egiten dutenak. Eta edateko? Gaseosa mordoa. Ze asmo daukazu, jaia antolatzekoa, hala? Ez? Zer ba? Jatekoak esan dut txolina, irina, ura, kontserbak, astetan egon beharko dugu hemen. Ez daukazuen inbidiarik. Lehergailua kanpoan eta zuek hor barruan ertxita totolo gozetiarekin. Ez dakiz zer den okerrago.
Tira lasai, ez izutu, Zer, gustura egongo zara, ez da 8 putz? Kito biok, Totolo. Ez, horren eskatzen dizuet, nire Alberto kanpoan dago Moisesekin, ezin dituzue kanpoan utzi. Autokontrol izpirik ez, jauntxokeria, alferrikako makurkeria, nagusikeria, diktadura! Horrengoan mokoa itxereukiko dut. Denok ere omegin nuela uste dut. Eta elkartasuna non utzi duzue? Ez da ez munduaren azkena! Bai, bada. Gaioak salbagaitzake oraindik ere. Baina 2 ordu badira zure eroia aienatu dela. Oraindik garaiz gaude, oraindik. 2 minutu. Akabo dena. Nik itxaropena paneukan, baina inozoak bezala portatu gara azkeneraino. Ez dago inozokeria baino kerregorik, infernura eramaten du zuzenean. Infernua txikiegia da inozo guztiak kabitzeko. Asko maite zaituztet lagunak. Hobe berandu inoiz ez baino. Zerbait entzuten dut, zera ematen du. Basera lapurtu du! Nire bitxiak! Nire sosak! Nire aurrezkiak! Harrapatu! Hemen daukazue zuen lehergailua, ura berozeko ontzi zaharra. Bai, ondo merezitako ikasbidea dugu hau. Behingoz, bat nator zurekin, Totolo. Baina bizitzak aurrera jarraitzen du, eta lehen bezalaxe. Denak? Denak, otxopuz! Quack, quack.